Petrikillo ospetsua. Kaixo, zer modu zaudete? Gaixorik bazaudete zatozte nire gana. Izendatuko zaituzte. Adizure gana nuen, nire nuen. Hau, lako biletu. Maritxu izlatzen dut gai guztiak. Umenik urtea, nerea, zintatzen dut. Mustafa daitzen didate, eta arazo gari bat dugu laguntzok, buruztoia naiz. Ekialdea garen txikilatu bazuka Maritxu eta Petrikillo dendatzen zeukan, denetarako bazkoinen dut hori. Bere fama lurralde guztietan zabaldu zen, dozen lekutatik jendeak zabaltu. Gure batean ezin zuen eskalan guantzitzen, horrek ezin zuen eskalan guantzitzen. Zertara zato? Zurana natorren emean diobila kagana lako. Toatoz eztiniko zenekaturek nago. Lasai, badut horretarako. Nere amonari, nere amari eta neri eta kutsetako edabea. Erantzupa, zenaz kabuto txareko aurrera. Zaude lasai, amonaren edabeak beti dira goxoak. Baina eta nola egingo duzu? Begira, txingurri ezkukata bat, merkatzina oztopare bat, eta gozatzeko 3 anixadu. Baina eta nola eta nolzatu behar du? Ohera joan aurretik goiare bat hartu ez gero lozeko geldituko zara. Ezkerik asko Maritxu zenbat zorbizu. Bihar rautze duzenekin parean gelditzen gara. Hortik aurrera, neskatoak ohera bezain pronto, ametsko zozegiten zueno. Rin. Kaixo, izango zen nazu? Horixke baietz, aizu, zer modu zazketua? Pizin, letin, tokatu ezini, Maritxu zuri esker, duelitzen dini, zure zenagaia, ez dauka ordainin, Maritxu zuri esker, ez lorretutzen dini. Beste batean, ipapa ginez, kakadariola zegoan moteko bat urbildu txitzaioan. Zertuzu goleo, alako kolore txarra izateko. Ai, ipako minatu, eta egun guztiak inago kaka bite, pero kaka nera utzi. Sendagaia prestatzeko, atzo eta gau zer jan duzu jakin behar dut. Pues atzo gozatzeko hau nekaturako ditzen bitartean, Grezia udora ingo, jaten eta jaten, azerritik, eta besterik jan egun guztia. Ez da ez arritzokoa, Ai, nolako guna. zoa komunera atzo bertan duzu, nik bitartean bateko sendagaia prestatuko dizut. Honeo sendagaiak edan eta erabat ondo jarri zen. Rin. Egunon, esan etxen duzu. Oso ongi eta zu sendatu zara. Nere itzako ezer, Ruenizko komunikaka jarioa, sendatu komunik, zure sendagaiak, estatu komunikaka jarioa, sendatu komunik. Abilaren berdi, errero famatu bat, heldu txitzaion, eta errero famatu bat, joan zen Maritxuren gana. Zer duzu Mustafa herri ospetsua? Hain urruzitin eragana etortzeko. Baditut urrezko parazioak, eta imaginatu ezin dituzun altxorrak. Denetari dut, baina ez nahi zoriontsu. Denetarik baldin baduzu zergatik ez zara zoriontsu. Baditut nire burukoia ezin, hau atxekabea, bua, guzti hori emango nuke adatz baten truke. Nere amona
beharrezko jauregi bat emango nizuke. Baina ez dakik gogoratu dituen nire amonak ukendu hori erabiltzen zituen. Gogoratu behar duzu bestera kokodriloaren putxura botako zaitu. Petriki, Maritxuk ukendoak prestazio zion errero famatu bat. Osagabarekin nahaztu zen. Buruan, Margaritak altzez ezkion buruan. Baina zer egin didazu, Petrikillo gaztona, kokodriloaren putxura botako zaitut. Ja, emaidazu azken aukera. Agian badakit zer egin duten gaizki. Gertuko zuen Maritxuk. Mostazarari ilea ateratzen